Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu nola lortzen den funtzio lineal bat edo zuzen bat bi puntu emanda. Lortuko dugu bere adierazpen algebraikoa, bi puntu emanda, bai? Demagun, lehenengo adibide honetan daukagula A puntua eta B puntua, bai? Orduan jarriko diogu bakoitzari izki bat, hau da isa bat, eta hau da I azpi bat, bai? Hau izango da isa azpi bi, eta hau I azpi bi. Hori da egin behar den lehenengo gauza. Hurrengo gauza egin behar dena da beti zuzen honen malda kalkulatu. Horretarako daukagu formula bat, dela goian I2 ken I bat, eta behian isa bi ken isa bat. Ordezkatuko ditugu balioak, orduan I2 da minus bi, ken kontuz hemen, zeren eta I bat da negatiboa, beraz parentesi artean jarriko dugu balio negatiboa. Bai? Eta zati isa bi, kasu horretan daukaguna dela lau, bai? Ken isa bat. Zein da isa bat, kasu honetan? Bi. Jarriko dugu hemen bi. Bai? Orduan minus bi, minus eta minus goratu plus, aldatu egiten da zeinua, eta behian lau ken bi. Hemen ez dago arazorik, lau ken bi. Bai? Egiten dugu, eta minus bi gehi hiru da bat, lau ken bi da bi, eta hau izango litzateke zuzen horren malda, erdia. Zenbaki positiboa bat da, beraz, zuzen hau izango da gorakorra. Izango da gorakorra, gora joango da. Bai? Kalkulatuko dugu orain n edo ordenatua jatorrian. Gogoratu ordenatuan jatorrian zela, puntu bat I ardatza mozten zuena. Bai? Orduan, honek dauka beste formula ere berezi bat, eta honekin geratu behar zarete. Eta da, I bat, ken, M isa azpi bat. Gogoratu, bi formula hauek ikasi behar dituzuela. Zuzen baten ekuazioa lortzeko. Bueno, pues ordezkatuko dugu, zenbat da I bat, kasu honetan da minus hiru, bai? Ken malda, M da, hemen kalkulatu dugu, eta da erdia. Erdia jarriko dugu, bider, isa bat. Zenbat da isa bat, kasu honetan, bi. Pues jarriko dugu bi, eta egingo dugu eraiketa. Minus hiru, bai? Ken, bi bider bat bi, eta zati bi, bai? Eta egiten dugu minus hiru, minus bi zati bi minus bat, eta emaitza da minus lau. Hemen jarriko dut, sartzen ez zaidalako, minus lau. Hau da, n-ren balioa da minus lau. Beraz, bi zenbakion hauekin osatuko dugu zein da zuzenaren ekuazioa. Eta zuzena honakoa da. I berdin, jarri behar dugu beti M aurretik, I zaizkia jarri behar dezute, eta ondoren zenbaki hau. Bai? Minus lau. Eta hau da, puntu hauetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa. Bai? Ordezkatzen badituzu puntu hauek isa bi hemen, bi bider bat izati bi bat, ken lau da minus hiru. Ondo dago. Lau ordezkatzen baduzute hemen, bat bider lau lau zati bi bi, ken lau da minus bi. Ondo dago. Hau da zuzenaren ekuazioa.
Bigarren adibide honetan, gauza bera egingo dugu. Jarriko ditugu parametroak, isa bat, i bat, isa bi, i bi. Bai? Gogoratu, hemen daukagula 0,0 puntua. Horrek esan nahi du, hau da, koordenatu jatorria. Bai? 0,0 da, koordenatu jatorria. Hau da, jatorritik pasako da zuzen hori. Edo, baita ere, zuzena dela proportzionaltasun zuzenekoa. Bai? Horrek esan nahi du 0,0 puntutik pasatzen dela. Proportzionaltasun zuzeneko funtzioa dela, hori, bai? Orduan, kalkulatuko dugu m, malda, beti bezala, formula ikasi behar dezute, i bi, ken i bat, zati isa bi, ken isa bat, eta ordezkatuko dugu, erreza da, i bi da 6, i azpi bat da 0, isa bi da 2, eta isa bat da 0. Bai? 6 ken 0, 6, eta 2 ken 0, 2. Hau da, malda da 3. Positiboa denez, gorakorra izango da zuzen hau. N kalkulatuko dugu, jatorri koordenatua, formula jarriko dugu, i bat, ken m isa azpi bat. Ordezkatu i azpi bat, 0, ken emalda da 3, kalkulatu dugu hemen, eta isa azpi bat da 0. Bai? Beraz, 0. Beti koordenatu jatorritik pasatzen bada, beti n hau izango da 0. Jatorritik pasatzen delako. Beraz, funtzioaren adierazpen algebraikoa izango litzateke 3 isa gehi 0. 3 hau hemen eta 0 hau hemen. 0 hau kendu dezakegu eta listo. Bai? Hau da, proportzionaltasun zuzeneko funtzioa. Eta horrela, ikasi dugu nola lortzen den zuzen baten ekuazioa edo funtzio lineal baten ekuazioa 2 puntu emanik zuzenarenak.